Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera etorri gure babesera gaur ere hotz egiten du eta entzun duzue, Iker Ribarluzak esan duena, mendi inguruetan eta Araba zein Nafarroako zein batokitan izotza egin dezake eta elurkota 700 eta 1000 metro inguruan egongo da. Ez da ez, mendira joateko egunik aproposena eta hala ere gaur, abenduak 11, mendiaren mundu eguna da. Nazio Batuen Batzar Nagusiak sortu zuen egun hau mendiek gure ekosistemetan duten garrantziaz jabetzeko eta mendigunetako garapen jasangarriaren aukerak eta mugak zehazteko. Mendeetan zehar, mendigo komunitateek irtenbideak garatu dituzte beren ingurune gogorretara egokitzeko, klima aldaketari aurre egiteko, pobrezia murrizteko eta biodibertsitatea babesteko eta lehengoratzeko. 2024ko mendiaren nazioarteko egun honek ikuspegi ukoitza izango du, mendiko irtenbideak etorkizun jasangarri baterako. Berrikuntza, egokitzapena eta hirugarrena gazteria. Begira, gaurko egunez, mendiaren mundu egunean jaio zen Goran Krop alpinista. Krop ezaguna egin zen Suediako bere jaioterritik, Everesteko kanpamenduraino bizikletaz joan, Everest oxigenorik eta xerpen laguntzarik gabe igo, eta jaioterrira berriro bizikletaz itzultzeagatik. Balentria horretan bizitakoak Ultimate High, My Everest Odyssey liburuan jaso zituen. Bere kaxa, inorren, ezeren laguntzarik gabe gauzatu nahi zuen bere erronka. Uko egin zien xerpen eta mendiko gidarien laguntzari, eta uko egin oxigeno botilen aireari. 2002ko irailaren 30an hil zen Krop, Bantajetik gertu. French Band Kulen air gitar izeneko bidetik eskalatzen ari zela, amildu eta buruan kolpe hartuta lekuan bertan hiltzen. Ontzakaitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza. Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza. Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura. Denetarik egonda urten Everesten, alpinista handiak marka berriak hausten eta ilara luzean irudiak. Baina urtengo aipagarriena izan daiteke hildakoen kopuruak behera egin duela 2023koarekin alderatuz. Bederatzi eskalatzaile hil edo desagertu dira 2024an. 2023an 18 izan ziren. Adituek diote ez dagoela arrazoi zehatz bat aldaketarako. Rakesh Gurung Nepalgo Turismo Departamentuko zuzendaren arabera, agentziak 121 baimen eman zizkien atzerriko eskalatzaileei 2024an eta 600 pertsona inguru iritsi ziren gailurrera. Gurungek dioenez, Nepalgo legegileek ezarritako segurtasun araudi berriek eragin dute heriotza kopurua murriztea, baina guraldiak ere eragina izan dezake. Mendian gora bezain gustora ibiltzen gara korrika noizean behin, bereziki 2 urtez behin. Gaurko egunez, 1983an, Baionan hasitako 3. korrikari amaiera eman zitzaion Bilbon.
Edizio hartan Gabriel Aresti omendu zuten eta euskeraz eta kitxo leloa izan zuen. Garrantzi handiko esaldia, 1982an Eibarko gau eskola eragile multzo bat eta udala batzorde misto batean ari ziren elkarlanean eta sentsibilizazio kanpaina bat antolatu nahi izan zuten. Eta egin zuten, testu bat gaztelaniaz hasiko zena euskaraz amaitzeko eta letra tipoan txikitik handira joango zena. Epa. Korrika, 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 korrika goaz, iritsi arte, gure herriko helmugara, torrentarako lehen urratsa, idartu behar euskara. Aferrikan da, ikastoletan, hizkuntza bat ikastea, gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada, horregatik herriko ekintzak. De parte del señor alcalde de esta Villa Armera, se hace saber a todos los ciudadanos que no es el euskara, como antaño, lengua mayoritariamente utilizada en esta población, por lo que es preciso esforzarse en su uso. Y como no es justo pedir a otros que aprendan nuestro idioma cuando quienes lo saben no lo utilizan corrientemente, dei eta deiadar egiten zaio euskaldun jendeari euskara gure hizkuntza gaurdanik bertatik erabiltzera etxean zein jendaurrean. Eibar herri euskalduna izatea lortu arte arrazoizko epe batean. Ez da aitzakiarik ez mintzatzeko ezagutzen eta maite den hizkuntzaz. Horregatik aldarrikatzen dugu euskaraz eta kitxo. Bandoak beste udal batzuetan ere oihartzuna eta zabalkunda izan zuen eta hurrengo urtean 3. korrikak lelotza hartu zuen bandoaren amaierako euskaraz eta kitxo esamoldea. Euskarari eman dio behar duien zornuia. Euskara, euskara, jalgiadik kanpora. Euskara, euskara, jalgiadik kanpora. Bertze jendek uste zuten, ezin eskriba zaiteien. Bertze jendek uste zuten, ezin eskriba zaiteien. Orai dute foroga. Aipa ditzagun ba, euskararen zabalkundean lanean jardun dutenen izenak. Gaurko egunez jaio zen Estitxu Eizagirre Kerejeta kazetaria. Bertsolaritza munduan ere, bertsolari, gai jartzaile eta bertso eskolako irakasle ibili da. Argi aldizkariko zuzendari izendatu zuten 2013ko irailean Xavier Letonari lekuko hartuz eta postu horretan jarraitu zuen 2019an bere proposamenez Argiako lantaldeak zuzendari figura kentzea erabaki zuen arte. Eta gaurko egunez jaio zen Alaine Agirre Garmendia idazle bermeotarra. Hainbat liburu idatzi ditu. Besteak beste, hau ez da zo bat, Ixa Hilda, 2 aldiz herritu zinen nitaz, Ama edo Karena. Kanta idazu, loa suspetzeko balada bat, erbesteko hotza, epeltzen doa, goizadarien gauen ondoan. Bien bitartean kanta idazu, loa suspetzeko balada bat. Eta ez zu aipatu, baina gaur tangoaren mundu eguna ere bada. Carlos Gardel, tango abeslari ezaguna, eta Julio de Caro musikagilea omentzeko data. Izan ere, mundu osan aintzat hartu zituzten, hainbesteko garrantzia eta interesa izan duen musika genero hori ezagutarazteagatik. Carlos Gardel, Okzitaniako Tolosan jaio zen 1890ko abenduaren 11an. Musikagile, abeslari eta zinema aktorea izan zen. 1923an Argentinar heritatasuna hartu zuena. El zorzal criollo, el morocho del abasto, el mago, el rey del tango eta el mudo eszenak hartu zituen. 1935ko ekainaren 24an Carlos Gardel, Alfredo Lepera, Guillermo Barbieri eta Korpas Moreno idazkariarekin batera, bi hegazkinek talga egin zutenean, hil ziren aireratzeko unean, Medellingo Olaia Herrera aireportuaren pistan. Que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir no olvides hermano, vos sabés no hay que jugar por una cabeza me te escondí un día de aquella coqueta y risueña mujer que al jurar sonriendo del amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer por una cabeza
Baina tira, efemeridak gora, efemeridak bera, gaurko gonbidatuak ere aurkeztu beharko ditugu, ezta? Akaitz Sarasola gure baso zainan dator gaur. Inigo Balerdi Urrestarazuk Alegiako etxeen izenak ikertu eta Open Street Massen jarri ditu denon eskura. Eta doinetatik aratago, tartean Ritxe Aizpurua elkarrizketa du Gartxot Unsainek. Eta kontu gehiago ere bai, agian nik ez dakidan zer den ez dakidan ozenpik edo horlako zerbait irakurtzen ari naiz, urteko hitzaren inguruan ere ariko gara akaso. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Sobre la marcha. Sobre la marcha, horixe, abenduak 11 ditu, gaur asteazkena da, hau bigarren kafea da, eta gu prest zuekin egoteko. Zuekin, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Eta zuekin, Julen Goikoetxe Orbegozo. Egunon? Baita zuei ere. Ui ama, sekretuak. Hau. Eta ni Goiuri Zizarandia nauzue ongi etorri esan bezala, bigarren kafera. Gu hemen pres gaude zuekin kafe goxoa hartzeko. Torri. You've got all my love. You've got all my love. Bueno, maite dutak prestatu dituzue? Ez. Nola ez? Nik atzoko arraset leuket. Bale, venga, ordan zoziko zara ire. Vale. Venga, ba, bota maite dut. Bueno, atzo bineskan eta aukerak eta inun maite dut ez bat dalako. Bueno, aigea unibertsitatean nago hendikan, eta aigea gidoi bat iten, eta dakat maite dut ez sentsazio handi bat, nola izala lan bat egiten eta ez dula sentitzen zure uneko una izala ematen. Edo ez dakizula guendik honen ateatzeko daola eta sentsazio hortan nago blokeauta eta kostatzen eta asko hortikan ateatzea eta orduan ere maite dut ez da sentsazio hori zure gure jartzezun autopresio ere bai edo ez dakit, guendik ateatzeko daola minaina azpian dakatela sentitzet atea berdana eta, bueno, ez dakit nuentxe horrekin nago eta hori da nire maite dut ezan. Baina dena dago ilun. Hemen txatean ere indiok errek egunon eta aspaldiko partez esan digu, eta Gorkak bere maite duta kontatu digu. Ez duela maite minekin egotea haze urte txarra eduki duen naizue, baina behintzat proiektu politak dauzket dio Gorkak tartean Kulturzast. Noski baiet Gorka, animo minarekin, badakigu, erori egin zinela eta bueno, min bera ongo zarela, baina egia da, proiektu polit asko dituzula eskuartean, beraz, horrek emango dizu, behar duzun indarra. Esaidazu nizu haiek edo akaso gu. Eta Julen Goikoetxe Orbegotzok zer maite du? Ba nik hasteko eta behin pixka bat asarretu behar zaitu, aldarrikatu behar dut Duna Peñaniz Nitorekin batera elkarbanatzen dudan, maite dutik ez ekartzeko eskubide hori aldarrikatu. Aspaldiko parteko hori, ikasturtean lehenengo aldiz ari naiz hau egiten eta abenduan gaude. Martxa honetan,
ikasturte amaitu bitartean beste pare bat aldiz, esango dizu, gehiago ez. Gehiagotan ez, akaso tonak esango du, baina Ez duzu maite dutik. badut, baina hausteko aldarrikatu nion pixka bat asarretu, ez goiza pixka bat gatz pixka botan nahi nion goizari, eta esan dut, gaur egun aproposa dago juri pixka bat malaletxean jartzeko. Oso aproposa. Eta Bereziki aproposa. horregatik, espalditik ezagutzen dugu elkar, eta ja, badakizkigu elkarren puntuak non dauden. Edo agian soberan dugu. Baina badaukate. Maite, ez dakiz erren maite dute edo maite dute izango da, Venga, akaso. bota. Ez, aurreko batean ere aipatu nuen, larun batean badugula, alegian kontzertua, da espaldi jogabe dagoen talde batena, talde berezia da, ze bagaude 3 musiko, eta gero pertsona ezberdinek abesti bana abesten dute da, karaoke bat musika zuzenean bezala. Orduan larun batean joko ditugu, 30 bat abesti, eta azkenean 30 pertsonatik gorako talde bat kudeatzea tokatu zaigu gutxi batzuen artean, eta esan nuen aurreko batean ere, buruat astunari zitzaidala egiten, badator data, eta aprobetxatu nahi dut, nik ere izan dudalako, egoera horiek kudeatzerakoan nire psikologo taldetxo bat, gertuko pertsonez osatuan, nire goraberak eta kontatzeko, eta dituen zalantzak eta komentatzeko, eta hoxe larun batean ondo pasako dugula, baina eskertu nahi diet, pertsona horiei, 3 hilabete hauetan, aguantatu duten guztia. Eta Gaitz Sarasola gurean da, beraz, berari ere galdetuko diogu, ea zer maite duen, egun hona, Gaitz? Egunon. Prestekarri duzu, espero zenuen pixkat berandu isiago iritsi eta maite duten tartea maituta egotea. Honean etorrela korrika, berandu nator. Ez, orduan zatoz, Gaitz, orduan, berandu bai. Nere ustez berandu nator. Ez. Lehenago aiatu nahi nun. Eta pentsatzen nahi nintzen, goain galdetu baita maite dut ez dakiz zer. Baina, bueno, pentsatzen honaiz, arnaz estu harten. Eta Geixo. kontuatu naiz, asko maite detela eta gutxitan iten detela, egun hotz hauetan, eta lana egiteko beharra eta bizioa daukunez, pues atxaldetan normalen. Beharra eta bizioa, hori polita da, ez dakit polita den, baina Ofizio eta afizioa. hori da. Normalen atxaldetan tarte gutxi eukitzen dut, baina bueno, asko gustatzen daitela hotz hauekin, ja iluntzen dunen norbaitekin elkartu, hitz batzuk bota, kontu batzuk kontatu, eta txokolate bero bat hartzea. Hora, begira. Bai, egun hauek gainaz, ari dira ez, hau zuk hau edo gasok baino, laste errez alda arratsalde pixkanak luzatzen hasiko hauek izango dira, arratsalde, goizen ilunduko duen urteko egunen bueltan ibiliko gara ez, gutxi gora bera? Hemen guain Santa Lucia ostiralen, gelditzen da eguna atxaldetatik mozten. Ez da luzatzen hasten, mozten bukatzen da. Hori da. 13-tiken 21 mozten dan minutuk goiza ikentze zaizkio. Aha. Eta 21-etik aurrera, arratsalde apurka-apurka, beranduago iluntzen hasten da. Bai. Bueno, pasa dugu txarrena? Hemen jarri dugute, Santa Lucia, azoka duzu marragan. Hori, ez du begiratu baina badaki nor jarri duen. Uste du badaki dela nor jarri duen. Sant Esteban, parrandero. Babesean bare, zare gabearen kateatuago gaude. Eta nik ez dut oraindik aipatu nere maite duta, baina esango dizuet prestekarri dudalako maite ditut proiektu ilusionagarriak eukitzea eskuartean, eta horietako bat da Labankada podcasta, misteriozko podcasta, duela 2 urte estrenatu genuen lehenengo denboraldia, Arkaitzkanoren gorpua agertzen zela Durangoko azokan, lasai, Arkaitzkano oso ondo dago, bere lanetan, idazten ariko da, pentsatzen dut momentu honetan, beti bezala, oso ondo dago, ez kezkatu, baina bueno, gure misteriozko, fikziozko podcast hartan, Arkaitzkanoren gorpuaren misterio argite genuen, eta orain estrenatu berri dugu, Durangoko azokan estrenatu genuen, 2. denboraldia. Lehenengo 2 atalak entzun gai daude, eta lehenengo denboraldian, literatura munduan murgildu baginen, oraingoan pixka bat musikaren ekosisteman aritu gara, eta oso proiektu polita iruditzen zait. Hemendik besarkadat eman nahi, bidali nahi diotu xu errazkini, dena abiatu zelako, bere txio batetik, eta guk proposatu genion orduan hemen podcast bat bazegoela txio hartan, eta hemendik besarkada bat, bai berari eta baita nerea Loiolari ere, bide lagun izan genituela lehenengo denboraldian,
Bigarren denboraldi honetan hemen etxe barrukoak aritu gara J Fuego ideiak baztertu ditugu bastante ez da ere. Eta azkenean uste dut egin dugula podcast duina, txukuna, oso interesgarria. Eta gaur ikusi dut Berria egunkarian. Dutela argazkian, Argazkia eta idatzi dutela labankadari buruzko pieza bat idatzi dutela eta ilusio egin dit ze, proiektu honetan inbertitu dugu denbora eta dirua ere bai, eta politia da, difusioa daukanean, zuk egindako zerbaitek, eta, nahi zen webgunean entzun gai daukazu podcasta, baina baita plataforma digital guztietan ere, eta irakurri Berriak dioena, ze hitz politiak eskaini dizkigute. Hirugarren atala? Noiz? Asteartean. Bihar? Bihar, bai. Ui, ama, bihar. Eta azkena eta desenlazea? Asteartean. Badakizu, entzun. Entzuteko. Kateatuago Tararararara Dararararara Eskerrak oraindik elkar zaintzen du. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Egoak kantu zenborutxetan, sustraiaren trazaoan, ostorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lambroak, da hortzurietan sagar gorria. Goizak 10:28 ditu, bigarren kafeak 881 saioa abenduak 11 eta gu hementxe 4 hizketan hasteko prest, ze esan bezala Gaitz Sarasola gurean da, eta gaia aurreratu digu, ondorengotza ekologikoa. Zamarrak basa, ikusten ez dugunaren gainean. Horixe izango dugu izpide eza, Gaitz? Bai, hoixe da pixkat, aurreko irratxa joan de pixkat uste komentatu nola eta aurreatu nola. Askotan, gai berritzaileak edo gai kuriosoak ekartzeko gogo honekin oinarrizko gai batzuk iruditzen zait ahaztu zaizkigula edo nik askotan igual ulertutzat daudela ematen ditutela. Eta gero, lehengon Mai izena zuzta. Mai. Maik indako galderan aritik, pues esan nun, pues igual badaude oinarrizko gai batzuk entzulegoak argitzea behar duna, edo igual argitzea ondo legokena, gogorarazteko bakarrik. Naturzientziak karreran ikasi deunak, pues oso barrenatuta dauzkeunak, DBH-en de zerbait ematen dena, baina, bueno, entzulegoak adin tarte ezberdinak ukiditzaket, igual, pues ez dakizkien bat gai. Tordun, pues, ondorengotza ekologikoaz hitzeitea iritu zait egokina, gaurkoan. Askotan aipatu deun termino badalako, eta igual terminoa beha aipatu ez deun arren prozesuai beha keinu indieulako. Eta oinarrizko kontzeptu bada, natura, basoa, mendia, ingurunea, paisaia kulturala ezautzeko garaian. Ondorengotza ekologikoa, erderaz suzesion ekologika, nei erderazko hitzak gehiago ilustratzen dit, zoritxarrez. Suzesion bata bestean ondoren datorren, ondorengotza, euskaraz, bata bestean ondoren datorren prozesu bat, o bizidunen katea. Ekosistema baten, ulertu behar deu, gaur egun ez dautze duen bezala, eta lehenko aipatu nun, ez dala gauz estatikoa, askotan konservazioen aldetiken bultzatzen den gauz arriskutsutako bada, ez dautzen deun bezala gauz bat mantentzea, hoi ez da natura, hoi justu kontrakoa da, hoi da mugatzea, arriskutsu bihurtzen da, zetik gauz bat mugimentuari, gauz bat mugimentuan da ona, muitzeari uzten diona, mugimentua ulertuta ez zuaitzak moitzen dielako, baizik eta hor dauden bizitunak, hor dauden dinamikak, hor dauden ekosistema, biosfera guztioi, mugimenduaz
mugitzea zuzten balin badio, horrek arazoak sortzen ditula. Eta are gehiago, gaur egungo, kanbio klimatiko edo klima aldaketan, testu inguruan, ezta? Oso aproposa gai hau, aste honetarako, zehatzo izketan aritu ginen Izortze Santinekin, Jaime Maior Orejak egin zuela kreazionismoaren aldeko apustua, edo horren aldarria, eta aritu ginen, beste gai batzutaz eta Darwin gora eta Darwin bera eta evoluzionismoa eta kontu horiek eta zientziaren oinarriak, oinordegotza ekologikoa pixkat badoa giro horretatik, ez? Guztiz kreazionismoaren aurkako kontzeptua izango litzateke baita ere. Azkenen ondorengotza ekologikoak babesten duen gauz bada, ekosistemak erabat aldatzen dihoaztela. Egia da, prozesu batzuk azkarrago pasatzen diela beste batzu baino. Esan nahi dut. Ondorengotza ekologikoa karreran edo eskolan ikasi zutenak irudi bat, ni behintzat irudi bat egin gelditu nintzen, eta da, laukizuzen txiki bat, harria bakarrik ikusten dana. Ondoren beste laukizuzentxo bat, belar batzuk azaltzen die harrita artean. Ondorengon, ateatzen dieia, arbusto batzuk edo zuaiska batzuk. Eta gero ja bukaeran ondorengotza horren azkeneko kuadro baten ateatzen die zuaitza handiak eta basoa edo oiana deitzen diona. Hau da, labur eta oso bisualki errepresentatzeko era bat azkenen dalako nola sortzen duen landareriak bere beharrak asetzeko lur bat. Ze azkenen goiko landarerioi, kuadratun goiko landareria aldatzen nahi dan bitarten, beko harria gerota gastatuko dijoa, eta gerota lur sakonagoa eta aberatsagoa sortzen da. Orduan, ondorengotza hau da. Egia da, hau dala ondorengotza simplea eta tradizionala norbait esan nuke, ezta? Ez tradizionala modu txarrea, baizik tradizionala bisualki denak imaginatze dulako, eta batez ere Euskal Herrian oso erresa dalako imaginatzea, larre batetik baso bat sortzeko prozesua. Azkenen larrea pixkanaka hainbeste gustatzen zaigun, da kokautxartean jartzen dut, eta ironia da, zikintzea prozesu hori, azken ez da zikintzeko prozesua da, naturak bere mekanismoak ditu, larre bat erabiltzeari uzten danen, edo gaizki erabiltzen danen, zede askotan gaizki erabiltzearen ondorio bada. Sastrakak sortzen die, hain ezagunak dien otea, txillarra, eta hori denak, hainbeste gustatzen daizkiguna guri de baita. Eta hoien bidez lurra iten da hobetu, iten da adibidez otea bezalako landarek nitrogenoa xurgatzen dute atmosferatik eta lurren jartzen dute, nitrogenoa da landarek behar duten elikagai nagusitako bat. Eta pixkanaka juten da evoluzionatzen, bai landareria eta bai zorua, importantea zorua da, baso sistema bat edo zuaitz sistema bat aguantatzeko. Esaten dut zorua oso importantea dela, askotan bisualki errexagoa dalako eta ekologia tradizionalak gehiago behidatu diolako guk ikusten deun lurzorua baino, guk ikusten deun lurzorua baino, gainean ateatzen dien landarerian evoluzioa, asko zerrexagoa da identifikatzea belar bat, zuaiska bat eta zuaitz bat, baina hoiek bizitzeko behar duten guztia lurrazpian nola daon, lurrande suzesio bat gertatzen da. Eta suzesioa da, alde batetik lurran struktura, sakonera eta bizidunak. Lur oso primariotan edo hasierako lur horietan gehiago die bakteriak eta olako antzekoak bizitien lurrak, pixkanaka evoluzionatzen digoazen eran, ontxo eta handiagoak dien beste izaki bizidunak sortzen dira. Askotan oso lurran osasuna adirazteko erabiltzen den animalitako bat izan da txitxarea adibidez. Txitxareak hasierako harri asko zion lekoetan ezin dute bizi, baina gero eta garatuko daun lur horietan, txitxarean presentzia ezinbestekoa da. Naizta berez, eztan animali bat lurran egoera hobetzen duna.
baizik eta lurra negoera hobetzen duten horiek jatez elikatzen dan animali bat. Ondorioz, askotan esaten dana txitxareak egotea ona da, baina beste batzuk daudelako, ez txitxareak daudelako. Askotan lehengo ditzen genuen espezie paraguas horren, ezta? Espezie bat identifikatzen dugu, oizaintze dugu, eta oizaintzeko garrantzitsua da azpiko guztiak ondotea. Eta orduan, pixkat, Hasieran esan dut, ondorengotza hau dala pixkat tradizionala, askotan linea zuzen bat bezala identifikatzen dalako, eta esan behar da, linea zuzen horrek pixkat, eta esan dut baita, arriskua sortzen dula. Azkenen ematen dulako puntu batetik abiatu eta beste puntu batera dijoala. Eta puntu final badaola. Gertatzen dana da, puntu final hori ez dela existitzen. Eta gaur egun gero eta argiko daola, momentu baten, puntu final hori bezala identifikatzen da, askotan gure inguruan dauzken pagadiak adibidez, edo aristiak, edo hartadiak, horiek ez daudela modu estatiko baten, daudela bere suzesio ekologiko bat modu txikiagoan, ez da inbisuala, baina ematen da. Eta aldi beren daude prozesu batzuk, izan daitezkenak alde batetik bai oinarrizkoak edo beste batzuk episodio prozesu batzuk deitze zaienak ondorengotza ekologiko hoi puskatzen dutenak eta beste norabide bat ematen diotenak. Honekin esan nahi dut. Lehengon maile galdetu ziten, ondorengotza lineala zan eta momentun baten egon zitezken bi landare ondorengotza episodio ezberdinetako. Eta nik esan nion noski. Azkenen pagadi bat imaginatzen balin bada eta pago bat eroitzen balin bada, pago eroitzearen ondorio sortu dan argi guztioi, beko lurzoru horrek erabiliko du berrize ondorengotza prozesua hasieratik hasteko. Eta naiz eta inguru guztian dauzken pago helduak eta ondorengotza azkeneko puntura iristen nahi dienak, nolabait guk ulertzeko, erdian egongo dan zirkulo hortan, argia sartzen nahi dan zirkulo hortan, egongo die pago txikik, egongo die beste espezie batzuk, pagoa txiki horiek handitzen lagunduko diotenak. Gertatu daiteke, edo kontsideratzen da, ondorengotza ekologikoa edo segida ekologikoa, sute bat balin badago? Hoi da, episodio prozesu bat, deitzen zaiona. Izango litzekena ondorengotza ekologikoa erabat moztu, eta berrize hasieratik ematen duena. Eta hori da interesgarria azkenen, zetiken ondorengotza ekologikoa imaginatzen badeu linea zuzen bat bezala, esaten duen, hemen hastegiat hemen bukatze du, eta jazta. Baina benetan naturan eta errealitatean ikusten da ondorengotza ekologiko hori ez dela linea bat, baizik eta dauzkela linea horre, dauzkela zirkulok buelta ematen diotenak, episodio hori suteak, urakanak, haizete handiak, sortzen dutena espazio bat oso anitza dana. Aniztasuna ematen diotez, sortzen dute tesela txikik baso baten barrunen oso momentu ezberdinetan daudenak, orduan sortu den dituzte, oso izan detena, tesela txikik, eta sortzen da paisaia bat edo natura bat oso anitza, aniztasuna aldetik oso interesgarria dana, eta benetan hoi dana natura. Eta horregatik esaten askotan konservazioan momentu baten ikusi deuna, ezautzen deuna bezalako arlo bat berdin mantendu nahi izate arriskutsua dela, zik azkenen prozesu guzti horiek. Zer gertatzen da, eta ulergarria da, esaten duenen episodio hauek gertatzen dienen, esan eske hemengo basoak oso txikiak die, eta sute bat etortzen balin bada, edo haizete handi bat etorri eta baso erdia botatzen balin badu, arriskutsua da, esate du, bisualki oso itxusia da gaina, baita, arbola guztik erreta, arbola guztik eroita ikustea, baino aldi beren ulertu behar dugu, arazoa benetan ez dela episodio horrena, arazoa benetan da, baso horrek edo ekosistema horrek okupatzen duen espazio txikiaren ondorio dela. Azkenen hoi, espazio bat, milaka hektareatako espazio baten gertatuko balit, izango zen hektarea bat, 2 hektarea, 10 hektarea, edo 1 hektarea, baina azkenen hoi oso porcentaje txikia da eta ez du arriskun jartzen ezerrez. Gure paisaia idiliko horren ikuspuntu eta ikuspegiaz haratago.
Akaitz, hor aipatu duzu, Maik egin zizun galdera hartatik abiatuta, posible ote den, nolabait ere, ingurune elkarrengandik gertu, bi fase ezberdinetan egotea, ez? Ondoren gotza hori. Uneren batean, hain gertu egonda, faseren bat ezberdinetan dauden hoiengan, bata bestearen gailentzen zaio, edo une oro mantentzen dute beraien prozesuaren garapen independente hori bakoitza bere faseari eusten dio. Balin bada, zona handi bat, zona handi bat esaten dutena, balin bada, hektarea bat, ondoren gotza, imaginat, hasierako kuadrotako fase horietan. Lehenbiziko fase izango zen lur garbia, bigarrena izango zen belartxoak, hirugarrena izango zen sastrakak, eta laugarrena izango zen oiana. Adibidez, balin bagaude fase baten, hirugarrengo fasen, da beste baten laugarrengo fasen, hau da, baten balin badaude sastrakak eta arbola txikik, eta besten balin badaude ja oiana garatuta, elkarren ondon balin badaude, eta elkarren ondon daudela esaten detenen, da, superficie bat, pues, hektarea batekoak eta hektarea batekoak, gertatu daiteke mugan adibidez oso garatuta dagoen landareria handi horrek beste hitzaleitea, orduan zona batzutan ez ematea ondoren gotzoi eman beharko luken bezala. Baina adibidez balin bada, eta hau pagadietan, hemengo pagadietan asko gertatzen da, balin badie gune oso txikiak, ez dakit, 10 metro kuadrat, 2 edo 3 arbola eroi dielako, normalena da azpiko landarerio gehiegi ez garatzea, lehenbiziko impulsoa handia izatea, hau da, lehenbiziko eroi eta lehenbiziko urtetan, 2-3 urtetan, azpiko landareria asko azitzea, baina ondoko landareria arbola helduak gaitasuna dutenez, behaien adarrakazi eta eguzki gehiago daun lekua juteko, normalena izaten da, zirkulo horiek istea, ez beti gatea dien landarerekin baizik eta ondon dauden landareria gehiago garatu delako. Ez dakit ulertu zaiten. Bai ezkoa nago. So from my way home, where is my home? I can't find it. Nik txikitan banoen liburu bat, eta liburuko protagonista marrazkiak ziren, eta zen urtsintxa. Eta urtsintxak intxarrak zeuzkan. Eta gorde egiten zituen, lurrean sartze zituen, eta orduan gero joan egiten zen bidaia batera olako zerbait, eta lagunei esaten zien, intxaurrak utzi ditut ezakin non. Eta bere lagunak, urtsintxak zirela baita joaten ziren, eta ez zituzten intxaurrak topatzen. Baina topatzen zuten intxaurrondo bat. Hori ere, bada, kontzeptu horren barne sartzen den zerbait? Ondoregotza ekologikoan ezin dugu ulertu, eta arriskutsua da horregatiken, landare espezien bakarrik, landare espezien arteko elkarrekintza bat bezala. Ulertu behar du ondoregotza ekologikon daudela animali batzuk iaia basoa behaiek sortzen dutena. Adibidez, urtsintxak, iskixuak, animali txiki guzti horiek basoa oso lotuta bizidienak eta basoko fruitua jaten dituztenak oso beharrezkoak die basoan zabalpenerako. Azkenen azik nunbaitetik etorri behar dute basoa sortzeko. Eta animali hauek, eta askotan esaten da, eta nik adibidez hau ez dauket oso klaro, urtsintxak eta iskixuak eta gordetzen dituztela negua pasatzeko fruitu hauek, eta gero aztu jendiela. Nei aztutze hoi... Zalantzan jartzen dezo. Zalantzan jartzen dut. Nik uste behaiege konsiente izateko aukera daukeala. Azik landatzen nahi diela, edo esatea, bueno, jasoko ditu eta behar balin behu jango ditu, baina bestela hemendiken 10 urte aukiko dut azik gehiago. Nik uste, oilertu, txingurritan adibidez, gaur egun dau gaietik oso urrondi joa, baina bueno, aipatzeko, txingurri espezie batzutan ikusi da gu baino lehenago bizi izan zutela neolitikoa. Hau da, dauzkeala ontxo espezie konkretu batzuk landu egiten dituztenak, jana ematen dienak, eta gero ontxo hauen umeak esatea gaizkien goa, baina bueno, umeak jaten dituztela. Ezta? Osea, azkenen nekazaritza eta abeltzaintza oso primitibo badaukea, baina daude espezie batzuk ezin dutela elkar banatuta bizi, azkenen oso ondo oso gertu evoluzionatu dutelako, bata bestean beharren gatiken. Orduan, askotan nik uste gizakiaren
ikuskera hortan oso asko mugatze gara, testatu dela hobena gea, eta orduan guk lortu dugu hau, eta zuek ezin dezu lortu. Orduan, adibidez txingurritan ikusi da gaur egun, ez dala hola, eta nik uste mendik urte batzuta igual, oinoiz ez, baina imaginatu dezakeu, animali guzti hauek, basoa sortzen laguntzen duten animali guzti hauek, ez dutela nahi gabe egiten. Nahi gabeko gauzak naturan oso gutxi gertatzen diala sinisten deten oitakoa naiz, eta ni sinisten dut natura gauzak egiten ditula, nahiz eta guk igual ez dituen ulertzen, eta askotan esplikazio horrexena izan da, nahi gabe indu. Ez, nahi gabe indu ez du ulertzen zergatik indun. Bai, eta horrakaso gizakiaren eskuartze horrek eragiten dituen zuk esan duzunez, mugitzen ari denari mugimendua ukatzea edo eragozteak ondorioak dituela, eta are gehiago aldaketa klimatikoaren testuinguru honetan, baina naturak bueltan bere egiten amaituko du. Noski bere egiten, aldaketa klimatikoan, eta pixkat tristea da igual, baina aldaketa klimatikoak benetan eragingo dion espeziea gugea, gizakiak bukatuko du gaizki. Naturak, espezie batzuk galduko dira, ez kanbio klimatikoan gatiken, ziurrenik gure esku hartzean gatiken, baina pixkanaka bueltatuko da. Dinosaurion garaia bukatu zen, espezie guztik hiltzen, gehienak hiltzen, eta gaur egun ikusi ze espezie andana daukeun. Orduan, planetak, naturak, buelta emango jo, eta galdu ditun espezie bestera batea sortuko ditu. Evoluzioak, regazinismoa, nahi zuen metodoan bidez. Baina sortuko ditu. Orduan, estatiko hortan mantentze horren arriskua da, landarei eta animali etzaiela uzten evoluzionatzeko aukera. Eta inbeste sinisten dugu gaur egun evoluzioa, baina evoluzioa asko mugatzen dugu gizarte bezala nik uste. Eskerrik asko, Gaitz Sarasola, webgunera igo, linka egin, eta Maior Orejari bidaliko diogu. Bere iritzia zein den jakitiko, baina benetan interesgarria beste behinak Gaitz Sarasolak ekarri diguna. Urrengora arte, Gaitz? Eskerrik asko zuei. Guk urrengo minutuak etxe bat entzuten emango ditugu. Hau, korkor bizu da. Aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztain ondoak imatzen jarri aurretik, adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugar hau guztiz inoiz itzalez dadin. Esan ditamak egon gelan bazkalduko dula, txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit, egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Agurtu dugu, Akaitz, datorren urtera arte. Izan ere, ja murgildu gara, agurren, hilabete honetan, ja abenduko lehenengo astea pasata, orain egokitzen zaigu, ez egit noizean behin, 3 astez behin, edo etortzen diren kolaboratzaileei esatea, gabonen bueltan ikusiko dugula elkar, ze ez dakit konturatu zarete, baina umea. Urtea, amaitzerrari da. Ez zaizu oso azkar pasa? Bai. Urte asko ari zaizkin niri azkar pasatzen azken aldean, Adinarekin esaten dute gertatzen dela, ez? Oso ondo guri. Bai, baina, ez dakit, ni urte sasoi honek ematen dit zentzu horrengatik, Atera behar ditugu urteko superlatibo guztiak, eta urteko, ez dakizer, onena, urteko gehien ikusi den, ez dakizer, urteko telesailik onenak, urteko diskorik onenak, urteko liburu onenak, urteko momentuak, urteko, ez dakizer, urteko badakizer,
Eta nire horrek sekulako perez ematen dit, gabon garai guztiak bezala nik beti esaten dut, abenduaren hasieran, Durango gazokaren bueltan egoten den, batzuetan zubi bezala tokatzen den aste horretatik, abenduaren 8tik, urtarrilaren 8ra zuzenean salto egingo nukela, baina ez da posible, oraindik Doraemonen kajoia demoraren makina hori etzaigu bigarren kafera iritsi, eta aurten ere pasa beharko dugu hilabete ala moduzko. Maian dena sobera da utziak hemen. Sentitzen dut, Julen, zure nagiari aurre egin barko diozu, ze nik 2024ko hitz haren inguruan hitz egin nahi dizuet. Uzei elkarteak urtero egiten du, urteko hitzaren aukeraketa, ez? Uzei Unibertsitate Zerbitzuetarako Euskal Ikastetxeak urteak daramatza hauxe egiten. Eta hortxe, abenduaren 15aren bueltan edo, hola argitaratzen dute, zein izan den urteko hitza. Eta nik aurten zalantza asko dauzkat, beti izaten da, albisteekin zerikusia duen hitzen bat, ez? Esango nuke pasaden urtean berriaren abeintzat zerrenda izan zen, Gazako auziaren kontura, Gazako genozidioaren kontura zerrenda hitza izan zela urteko hitza berriarentzat, eta aurten nik zalantzak dauzkat zein izango ote den. Baina orduan pentsatu dut, errepasatuko ditugula 2023ko hitzak, eta ea inspiratzen garen, asmatzeko edo saiatzeko behintzat aurtengoa iragartzen. Urtarria. Adibidez, urtarrioko hitza 2023 azari gara, oraindik. Zuberako maskaradetan buame hitza baztertu eta horren ordez erratu erabiliko zutela buameen aurkako arrazakeria zela eta orduan, horixe buame hitza bolo-bolo ibili zen eta hori izan zen urteko hitzetako bat. Bestelako arrazoiengatik, baina antzeko zerbait gertatu zitzaion sedizio hitzari ere. Urtarrilean hegoaldean indarrean sartu zen zigor kodearen erreformaren ondorioz, ez dago horrelakorik araudi horretan, eta horren ordez desorden publiko astundua agertzen da. Orduan, hitz hori ere bolo-bolo ibili zen. Desorden publiko astundua. Bada hitza hori, Hori, bai. Bada hitza. Baina hori existitzen zen, dagoeneko hitz horiek, existitzen ziren, baina bazegoen 2023ko bolo-bolo ibili zen hitz horien artean, beste bat, orain urte erabiltzen ez genuena, eta zen bifa. Zer da bifa? Nik pilo erabiltzet hori. Julen, zer da bifa? Hori, jendearekin sartzea torloko gauzak. Hori da, hemen uzeik aipatzen zuenez, Shakira abeslariak... Stop, mesedez, stop. Nik esan dudanean, hori, jendearekin sartzea horrela, Eire Maia Manterolak egin du buruarekin, horrela, Eire Maia Manterola, zer da bifa? Bai, hori da. Rollo txarra, o bifa, o bi personan artean daun rollo txarra edo, o bifa sartzea, bai, hori da, ondo esan desu. Bifa sartzea, kontzeptu, hori onartuta dago beraz, bifa sartzea. Baina bereziki omen da, edo uzeik ala esaten du, musikarien eta bestelako ospetsuen arteko ikamikari esaten zaio. Bai, horretik alintzen ezagunan ikuste, no? Bai, kainakaik egin zuen Shakiraren bifaren euskarazko bertsioa, Shakirak Pikerekin bifa, dibortzioa eta bifa denetarik, eta kainakaik egin zuen euskarazko bertsioa, eta hor bifa ere, Baina bifa zer da, bi norantzatakoa edo norantza bakarrekoa. Esan nahi dut, nik zurekin sartzen naiz, eta zuk niri erantzuten badiezu hori ere bifa da. Bai, horrek itau bifa sortzia. Bi aldetakoa behar du. Bai, esango nuke. Vale. Bifa sartzia ere bada, no? Zuk beste bat sartzia. Alde bakarrekoa, nik zurei sekulako botatzen izkizu, zuri bifa egiten dizut, eta zuk ez baduzu erantzuten, hori bifa da ala ere. Zalantzaskat. Vale. Hola buruan dakatena nik bintzat, bi pertsonan artekoa da, baina nik uste balio, hola. Bi pertsonan artekoa beraz, ez? Pasako zela dena esan nizun. Martxoan, Espainiako albiste baten ondorioz, 18 hitza ere hortxe agertu zen. Kontua da Ana Obregonek, gogoan duzue, aur bat jaio zela, bere seme zenaren hazia erabilita, ez? Hori esan zuen, eta auzi etikoa hitz egin genuen, polemika sortu zen,
umea hiltzaion ama izendatzeko amazurtz erabiltzen da, eta hortxe bolo-bolo ibili zen, amazurtz ere urteko hitzen zerrendan sartu zuten. Arnaz barriarentzako txanda. Eta hori Espainiako albiste baten ondorioz, baina Euskal Herrira etorrita antzeko zerbait gertatu zen segregatu aitzarekin. Hezkuntza auzia dela eta eskola segregatzaileak, segregazioa, segregatu gauza horiek ere, hitz horiek hortxe ibili ziren puri-purian. Urte luzez simurtzen azala, beste hogeita mar ala. Apirilan aldiz, untxi hibrido esamoldea sortu zen. Untxi hibrido. Bai. Kontua da, antxe bazegoen nekazariek izandako kalteen arira, zientzialariek pasaren urtean auzitan jarri zuten etxeko untxien eta untxi basatien arteko hibrido horik sortu ote zen. Eta horrek baratzeetan halako kalteak izatearen arrazoia eta lehortak eragindako janari falta, eta horren erantzule untxi hibridoa ote zen. Eta untxi hibridoa nik esango nuke izan zitekeela egian 2023ko hitzetako bat, baina 2023an geratu zela, ze nik aurten ez dut inorrentzun untxi hibrido eta zizketan. Eintzat. Nik ere ez. Eskura urte barri zarrakero. Baina badago hitz bat edo kontzeptu bat jarraitzen duena, eta 2024an ere egon dena, eta 2025an egongo dena, dala gune tentsionatu edo tentsio handiko eremuen kontua, ez? Kontua da, pasaren urtean maiatzen etxebizitzaren legea indarrean jarri zela, eta lege horrek tentsio handiko eremu horiek zein diren zehaztera behartzen ditula administrazioak. Orduan, ikusi genuen errenteriak lortu zuela, tentsio handiko eremu izendapena, eta beste hainbat herrik ere eskatu dute, beraz, izan zen 2023ko kontzeptuetako bat, ziurrenik izango da 2024ko kontzeptuetako bat, eta jarraituko du izaten, ze prozesu hauek luzeak izaten dira. Egun hauetan ez dut Gasteizek iragarri eskatuko duela, edo uste dut, ez da izango dela urrengo hiri handietako bat eskatzeko bidean dena, edo uste dut, entzun, sonatzen dit hori entzun dudala. Da besterena gure kontu. Horiek oso gurean bizi ditugunak dira, eta zorionez, hain gertutik ez du bizitzen, baina albiste asko jasotzen ditugula, eta gaia honakoa da, fentaniloa. Hori ez da? Bai, zerten fentaniloa. Amerikako estatu batuetan, fentaniloaren kontsumoa, begibistakoa da gizarte arazo bihurtu dela, eta albiste asko jaso ditugu, eta zalantza asko eta kezka asko ea antxe dagoen fentaniloaren epidemia hori beste herrialdetara zabaldu ote daitekeen, ze esaten dute Mexikon ere arazoa daukatela, eta Asian ere omen da, azten ari omen da fentaniloaren arazoa. Horixe hitzetako bat, baina jarraituko dugu aurrerago beste hitz guztiekin, ze batzuk falta zaizkigu, baina goizeko 11 dira, eta bazken ordua ezagutu beharko dugu. Beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon, oinatzaizpuru. Egunon, bigarren kafeako lagunok, gaurkoan albistetako bat Espainiako polizia Pasaiako badian hil zituen Dionisio Aizpuru, Pedro Mari Isart, Rafael Delas eta Jose Maria Izura gogoratzeko Azpeitian dagoen oroitarriari eraso egin dutela salatu dutela haien senidek, eta ez da lehen aldia, 1984ko martxoaren 22an Pasaiako badian Espainiar poliziak segadan hildakoak oroitzeko oroitarriari erasotzen diotela. Azpeitiako Enparando Dorretxearen atzean dagoen oroitarriari erasotu
aipatu diote. Honekin laugarren aldia da segada hartan hildakoak oroitzeko oroitarri hori erasotzen dutela. Lehenengo aldia 2017an izan zen, Pasaian hil zituzten tokien bertan Bixi elkarteak jarri zuen panel informatiba bere lekutik atera eta txikitu eta bota egin zutean, urtebete berantago Pasaian segadari buruzko dokumentala aurkeztu behar zuten garaian, 2 aldiz egin zioten eraso oroitari horri palanka baten laguntzaz panelean kalte nabarmenak eginez. Azken erasoa iaz izan zen, uztailaren 22an ura ere Pasaian hildakoen siluetak irudikatzen dituen tokian Espainiar bandera bat marraztu zuten. Zeri dena buruz, Azpeitiako eta Pasaiako oroitarriei behin eta berriz erasotzearen atzean intentzionalitate politikoa dago, batzue Pasaian gertatutakoa ezkutatuz eta ezabatuz ari direlako. Ezinbestekotzat ikusten dutela, etorkizuna bizikidetzatik eraikine bada diskriminaziorik gabeko memoria osoa eratzea adierazi dute. Horregatik beharrezko jo dute erakundetatik eraso hauek salatzen hastea behingoz eta beharrezko neurriak ere hartu behar izatea. Azkenik esan, txitxarroren kuota hirukoiztu eta berdelarena 22% jetzi duela Brusela 2025 begira, Europako Batasuneko arrantza ministroek ituna itxi dute bat arrantza kuoten inguruan, Leandro Azkue, Lakuako gobernuko arrantza zuzendariak balorazio gazigozua egin du, kuote gora egingo dutelako baxurako ontzietzat, baina berriz alturakoentzat bera egingo duela eta horrek kalte nabarmenak ekarriko dituela eurentzat adierazi baitute. 11:03 minutu jotzea ditugu lagunok, hauxe beraz kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, gero albiste gehiago, baina guk aurrera jarraituko dugu urteko hitzak zein diren iragarri nahian, eta horretarako errepasatzen ari gara 2023ko hitzak zein ziren, pistaren bat ematen digun aurtengoak asmatzeko. Undaka aldiz imaginatu dut nagoen neon zeharkatu nahi dut. Ipatu dut, maiatzean fentanilo izan zela hitzik ospetsuena edo erabiliena, eta ekainekoa Juleni gustatuko zaio. Bota. Ekainean, 2023 ekainean, Euskal Herritik pasatu ziren Frantziako turraren lehen 3 etapak, Bilbotik Baionarako diren. Uztaila Ara? Balio du, ekaina balio du. Bai, usten dizut. Turra hasi aurreko egunean berriz emakumezkoen txirrindularitza txapelketa ezaguna ere abiatu zen, Italiako Giroa. Zoritxarraz, Euken Larrarte txirrindulariak ezin izan zuen bertan parte hartu. Zergatik, Julen, gogoan alduzu, zerbait hautsita zuelako. Gogoan duzu, zer zuen hautsita? Ez, barkatu, Eukene. Trokiter izenekoa hautsita zuelako. Trokiterra. Nola, nahi duzu, hortaz gogoratzea. Iztegiaren arabera, besaezurraren buruko 2 tuberositateetatik handiena da trokiterra. Baina, egia esan, hitza nahiko zaila da gurean barreratzeko, ez? Eta egunerokotasunean erabiltzeko. Bai, eta egun horietan den esaten hasita nahiko lan izan genuen. Juri, Bilbotik saioak egin eta turraren hasiera eta gauza bat eta beste. Gogoan badut, Euken Larrarte orduan min hartu da zegoela, baina datorren astelehenera arteko tarte eman bazenian ere zurraren izen asmatzeko, uste dut, ez nuela inondik inora asmatzeko. Abuztuan, Luis Rubiales, Espainiako Futbol Federazioaren presidentea, eta gogoan duzu ez, Jenni Hermosori munduko txapelketako finalean eman zion musua zela, eta hori ere, gai hori ibilgi zela bolo sareetan, albistegietan, edabideetan, leku guztietan, guk ere luz eta zabalitzen egin genuen gaiaren inguruan, horren arira, onespen hitza oso asko edatu zen, zuzen bideko hiztegiek adostasun jasotzen dute, kontzeptu hori izendatzeko, baina egia esan edabide orokorretan eta soilik baietz da baietz legearen inguruko albisteetan ohikoagoa da onespen aukera, eta udarako hitzetako bat izan zen zalantzarik gabe onespena. Eta guztutik irailean Europako batzordeak debekatu egin zuen mikroplastikoak gehitzea, produktuei mikroplastikoak gehitzea. Horren bestez, agur esan genien purpurina duten kosmetikoei, jantziei eta bestelako produktuei. Beraz, purpurina hitza ez dakit erabiltzen jarraituko dugun, brilli-brillia erabiliko dugun, baina purpurina desagertu egingo da, eta beraz, agian,
hitza ere, bai? Bueno. Zizupen ematen purpurina polita. Polita da. Beste adieraren bat eman marko zaio, itzorri, beste zerbait izendatzeko erabili beharko da. Egia da. Goizero irrifarra ahoan, nekea eta negarra. Eta hilabetetan aurrera eginda azaroan manifestazio erraldoia egintzen oldarraldi judiziala hitza erabilita, ze leku nabarmen hartu zuen lerroburuetan oldarraldi hitzak. Izegiek dionez erasoaldi esan nahi du. Baina egia esan oldarraldi judizial esan moldea orokortu egin zen, ura erabili baitzuen Euskalgintzaren Kontseiluak Euskararen inguruko epai batzuk salatzeko. Zuk nirekin datat, nik zurekin datat, kolosala izango da. Guztiek erantzuna Eta azaran baita ere, azararen 25 zela eta lehengo urteko zaintzaren aldarrikapen historikoak zirela eta zaintza erdigunen jartzeko helburuarekin hitza behin eta berriz entzun genuen zaintza. Begibistakoa denez, hitz hori orokortzen ari da, testu inguru horretan, zainketa formaren ondoan, egia esan zainketa baino zaintza sistema publiko esan molde askoz gehiago erabiltzen dugu, eta izue, zaintza izan zen urteko hitzetako bat. Zuk nirekin datat, nik zurekin datat, kolosala izango da. Baina zerrenda guai maitzeko esan behar dugu baietz 2023ko hitza zerrenda izan zela, gozako zerrendan ikusi ziren sarraskia eta oraindik ere jarraitzen duen sarraskia eta giza eskubideen urraketaren ondorioz. Horixe hitz hori hautatu zuten Euskaltzaindiak eta Uzeik urteko hitz gisa, zerrenda. Lursail estu eta luzea adiera duela ere gogoratzeko bide eman zuen gazako zerrendak, beraz hori izan zen hitza. Eta hortengoa, 2024koa, zer izango da? Wow, eske oso zaila da. Ari nintzen orain hausnarketatxo hori egiten, ez? 2023az ari gara hitz egiten, eta esan dituzun gauza askotaz, ni zeharo aztuta. Eta urten ari nahiz horrelako mugarri izan litezken, urtean zehar mugarri izan litezken, izan diren gertaerak edo dena delako bila, baina etzait bat bera ere. Aurtengo albista ipagarrien artean Parisko Olimpiar Jokoak. Hori da. Bai. Hortik jota egian orain ez dut gogoan, baino izango dira hitzak eta ezakit Pau Etxenizek domina irabazi zuen eta kaiakista edo kaiak cross edo horrelakoak ere agian urteko hitz bezala agian agertuko dira, ze gehiago gertatu da. Hauteskundeak, baita ere. Trump. Eta Pradales jauna. Pradales jauna ere bai. Pradales jauna, ze gehiago zalantzarik gabe aurten azpimarratzeko moduko gertakariak izan dira sare sozialetako salaketak, eraso matxisten aurkako salaketak, beraz hortik ere joan daiteke urteko hitza, baina egia da urtea amaitzear dela eta atzera begira jarri eta aztu egiten zaigula gertatutakoa. Ez garelako, bizi dugunean ez garelako jabetzen. Ez dugu denborarik hartzen, zer ari garen bizitzen jabetzeko, eta gero, gauzak astu egiten zizkigu. Edo gauzak ere bai, gana batea. Sobre esposizio hori. Bai. Of the time and so it is the shorter story. No love, no glory, no hero in her sky. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonoaren bestaldean Ritxi Aizpuru izango dugu. Etxe honetako Otea Lili saioko aurkezlea izateaz gain, musikazale amorratua ere bada Ritxi. Eta esango dizuet nabari dela. Izan ere, aspaldian ez genuela halako azalpen eder eta sakonik jaso kantu batzuen gomendioaren atzean. Eskerrik asko Ritxi, bibazu, egiten duzun pasioarekin egiteagatik eta gurera hain kantu ederrak ekartzeagatik ere. Bai, beraz, entzun dezagun telefonoaren bestaldean zer gomendatu nahi izan digun Ritxik. Kaixo, Ritxi Aizpuru naiz. Aukeratu ditudan 4 abestien inguruko kontzeptu orokorra azaldu nahi dut uler dadin hautatuen zergatia, oinarria eta testu ingurua. Errobi eta koska dira euskarazko rockaren abiapuntua. Hots, euskal rockaren hasiera. Biak ala biak hego euskal herrira begira daude, naiz eta Lapurdiko taldeak astindu handia eman zion ipar euskal herriko entzule abertzale politikoari. 1975ean frankismotik atera berriak ginen eta hego euskal herrian trantsizioak ito nahi zuen gure independentzia eta iraultzarako gogoa. Bi taldeen kantu politikoek gehiago berotu zuten askatasunerako borroka politikoa. Dientes de Luna taldearen atmosfera kantuak eta Pelas kantariarenak izan daitezke errobiren rock progresiboaren behin-behineko begirada musikala. Pelasen letrek ongi biribilduko dute autogestioaren ideia politiko praktikoa. Euskal rock progresiboari gorazarre txiki bat egiteko da abesti aukeraketa hau. Errobi taldearen ametzaren bidea diskoak erakutsi zigun Europa osoan 1970ko hamarkadan indarrean zegoen rock progresiboaren estanda. Errobiren aurreko diskoak folk eta rockaren uinetan landutakoak dira, herriaren kultura musikaletik oso gertu. Jendeak buruz ikasi zituen abesti guztiak, baina ametzaren bidea diskoak eta kantuak zirrikitu asko zituen, metakantuak kantuaren barruan. 17 minutuko abesti hori euskal rock progresiboaren gailurra izan daiteke eta engaiatutako hitzekin halaber. Entzule arruntarentzat musika ariketa korapilatsua. Niretzat obra bikaina euskal musikan.
Koska taldeak 1976an argitaratu zuen estreinako Koska diskoaren lehen abestia da Otaloreen antzera. Ameriketako Estatu Batuetako rock eraginak ditu. Oinarrizko melodiak eta leloak begiak eta burua jarrita rockaren astapenetan. Konposizio eta exekuzio aldetik ez dute zailtasunik, baina izugarrizko indar eta kemena dago testu konprometituetan zehar. Euskal musikaren transmisio kulturalean ezinbestekoa da. Otea Lili irratsaioaren keinu bat da kantu horren izenburuari, Otaloreen antzera. Dientes de Luna talde gernikarrak Atmosfera diskoaren azken abestiak izenburu berbera dauka. Hasiera batean berandu da kantuaren 4 minutuko bukaera instrumentala zen. Taldeak ordea erabaki zuen independiente egitea. 1919an argitaratu zen eta euskal rock progresibo berriaren gailurretako bat da. Eragin zaharrak eta berriak dituen abestia. Genesis eta Muse taldeen arteko batuketa bipil eta zoragarria.
Pelas artista zarri dabil 1930ko rock progresibo desberdinen erritmoetan sakontzen. Oso gustukoak ditu Pink Floyd eta King Crimson. 4 abestian, King Crimson taldeko Robert Fripp gitarra jotzaileari gorazarre egingo dio eta haren disipline diskoan du inspirazioa. Bikain landutako gitarren progresioa eskaini du Pelasek 2024an kaleratutako esan gabe doa diskoan. Eskerrik asko berriz ere Ritxi ekarri dizkiguzun doinu berezi hauengatik eta batez ere emandako azalpen eder eta sakonengatik. Entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Pelasen 4 abestiarekin. Ondo segi! zaizkit eskaparate dira. Aldeak ageri dira, eskaparate zaizkit, hauek kontemplatzetik, omen gatoz lehendik. God.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten. Zenbat inertzia, zenbat sasiraultzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimugak begietan. Atzo gauean iragarri zuten, Bulego taldeak esan du 2025ko urte amaieran urtebetetik gorako geldialdi batean murgilduko direla, eta 2026an ez dutela kontzerturik eskainiko. Zure neurrira sorturik daude. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute. Nire talde kutxuna diote hemen txatean, bai, askoren talde kutxunak geldialdia iragarriko du, eta bitxia iruditu zait, gertatzen ari dena Chill Mafiak iragarri zuen, agur esan behar diotela Chill Mafia proiektuari, eta agur kontzertu bat eskainiko dela, eta bukatu dela beraien ibilbidea, horixe bera Gatibu taldeak iragarritakoa, Esne Beltza taldeak iragarritakoa, Izarok berak ere maiatzean kontzertu eskainiko du bekean, eta gero ere geldialditxoa egingo dute ez ditu kontzertuak eskainiko. Bueno, zorionez, euskal musika eszenan artista asko daude, eta badirudi izen handi hauek agurre esaten dutela, edo deskantxu bat egingo dutela, iragartzen dutela, eta musikari gabe geratuko garela, ez gara musikari gabe geratuko. Musikari, abeslari, talde asko daude, baina egia da asko aldatuko dela. Gaur aurten ezagutzen dugun euskal musika estena, datorren urtean oso ezberdina izango dela. Ibilbedik ere esan zuen, iragarri zuen geldialditxoa zetorrela. Ez dakit, arrazoi bat badago? Bueno, nik uste asko joduelako, hori alde batetik. Baina ez dakit, gaur egune bai badaolako, nik uste norbeak bere buruai permititze diola ere bai geldialditxo bat itea. Igual lehen hoetan horren normala, edo presio gehiago zeon, edo igual behar handio bat zeon etengabetatzeko, nik uste baina bai estenan jende gehiago da hola, o jende gehiago dela ateatzen, eta orduan, bueno, hori oso seinale hona da, baina lehen adibez Gatibu eta garai, Gatibu eta hasi zenean, o behin puntu gorenian zeonean, edo igual beste mainstream mota bat zeon, edo beste artista mota batu zeuden. Eta ezakit nik uste hori, igual gaur egun bai uste galako geldialdi hori iten, eta baita osasun mentalagatik. Bai, eta hortaz aparte, nik uste dut lehen geratzen zena desagertu egiten zela, gaur egun geratzen dena ez du zertan desagertu beharrik. Bida hori egia. Badaude adibideak, urrutira joan gabe, Berri Txarrak taldea, badira ez dakiz bat urte, 2019an uste dut ez, etena iragarri zutenetik, baina sareetan esate baterako Berri Txarrak oso presente dago oraindik. Instagram sarean, bai merchandising kontuak, etengabe, orduan, geratu egiten zara, baina ez zara desagertzen. Eta nik uste dut, geratzen diren hainbat kasuetan, jada badutela oraindik iragarri gabe dagoenaren itzulera data bat. Beraz, geldialdi programatu bezala iragarri ditzazkegu edo jo ditzakegu, eta gero beste gauza bat, uste dut, beraiek orain izen handi diren hoiek, izen handi zirenean beste batzu zirela izen handiak, haie joan ziren, orain hauek jarri dira, eta datorren urtean ere, espero dezagun orain hain handi ez diren batzuk handi egitea, eta falta botako ditugu, gelditzen diren hauek, baina espero dezagun, faltan gehiegi ere bota beharrik ez izatea. Jarraituko dugu aurrerako gai honekin, osatuko dugu zerrenda, ze talde doazen eta ze talde datozen, ze hori da garrantzitsuena, baina guk orain aurrera egin behar dugu beste moda bateko gai batekin. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia.
Urteetan ezkutuan lanean aritu eta orain egindakoa jendaurrean erakutsi duen gonbidatu bat aurkeztu behar dugu segidan. Informatikaria izaki eta software libreak eskaintzen dituen lanabesen inguruko ezagutza baliatuz, ondarea jasotzeko langintzan aritu da. Hain zuzen ere, Alegia herriko etxeen izenen inguruko ikerketa eta bilketan lanean ibili da Inigo Balerdi Urrestarazu, eta OpenStreetMaps aplikazioan jaso eta erakusgai jarri ditu. Auzolan digitala deitu izan dio berak, beste modu batera esan da, berak bilketa lan hori egin izan ezpalu, agian hainbat izen anzturan ere galduko ziren eta ondare hori galdu egingo zen. Egin duen lan horretaz hitz egiteko, gonbidatu dugu Inigo Balerdi Urrestarazu bera, bigarren kafera. Egun honetan ongi etorri, Inigo? Kaixo, egunon. Zer moduz gara? Eskerrik asko. Bueno, hementxe, zuedi gure lanan berri kontatzeko asmokin. Nola baitere Inigo, bi alorre aipatuko ditugu elkarrizketa honetan, alde batetik barituko gara software librearen inguruan, baten dituen esan dugun lanabesoien inguruan, eta bestalde, zuk egin duzun ikerketa edo bilketa lan horren inguruan ere arituko gara, baina honen jatorrira joateko, Alegia herrian akaso aipatu beharko genuke, bere garaian sortu zen txintxarrisfera bezala bataiatu zenuten mugimendura. Konta iguzu, zer izan zen txintxarrisfera? Bai, guazen pixkatatzeaka kronologikoki 2006 urtea, orduan hemen Euskal Herrin blogak, blogosferak, blogintzak da, pixkat nahiko modan hasi zen jartzen, hainbat jende hasi zen herritako blogak eta sortzen, eta gutxura bera batzuk elkartu ginen, idea izan zen pixkat, legiri buruz, interneten zeon informazioa o jendek ikustezuna gure herriri buruz, guk ematea, da ez guztia inoi gure nolakotasunei nola gehan hoi beste batek azaltzea. Orduan, hasi ginen hainbat blog, batzen ez lehenengoa izan zala Tontokaletik, nik ematen nuen blog bat izan zan, eta herriko ez dakit hainbat eragilen artean eta hitzen da bat abeste, azkenen 10 bat edo 12 bat ola blog sortu genituen irrati bat barne. Izan zen herriko lehenengo irrati podcastak sortze genituen nahi gehitzeiten 2007 herriko eskolakoa. Eta txintxarri gehan ez herrin, izena hasi ginen jartzen, izen bat ola kolektibo horre, eta orduan txintxarresfera ditu genuen. Inigo, ia 20 urte, 18 bat urte igaro dira orduz geroztik, podcast hitza aipatu duzu, orain atzera begira jarrita, duela 18 urteko garai hartara begira jarrita, denboran realki 18 urte pasa dira, baina garapenaren ikuspuntutik badirudi aurreko mendeko kontuetaz ari garela hitz egiten blogak eta horrelako kontuak. Azken finen aktivismoa, kaso honetan zen aktivismoa eduki sortzaile gisa ulertzea txintxarrisferako kidek, bai? Orduan, podcastak, nik zekik barruen ze programa erabiltzeite zuen grabatzeko hemen daudenak, baina Audacity, guain duken existitzen eza bat, orduan erabiltze genuen. Herriko eskolako umekin eta gero gordetzeko leku bezala, blogak erabiltzen genituen. Hau da, gure helburu ezan guk eduki sortzaile gisa lanitea, ez bakarrik eduki konsumitzaile gisa, zediken besteraz genuke gure herriko inongo itxuraiko irudik emango, bale? Eta beti ere, 2006an honetan hasi zinetenetik, pentsatzen du lehenago ere ibiliko zenituela ideia hauek buruan, bai orduan eta bai orain, beti ere software librearen bidetik edo hildotik. Hasi ginenen blogakin baita ere goatzen naiz pixkat, ez dakiz ze bloga zan, baina ez dakiz ze komunidad zan, ze kolektibo zan, baina hasi zen blog zea batekin, software privatibo batekin dola, eta oso garbi geneuken, bati bat, pentsatze dulako software librek emateitun aukerak, hau da, jakitean nola daun sortuta aplikazio bat, hau da, kaxa beltz batez izatea eskuarten un ez dakion, gure arrasto digitala, gure nondik norako azeiteun, gure datu guztikin da azeiteun, orduan oso importante ikuste genuen zerbait fidagarri izatea eta gu geok bai gestionatu, bai ikusi, bai moldatu genezaken zerbaitekin lanitea. Bai, horretiken oso garbi genuken softwareak izan martzula librea. Horretik hasi ginen blogakin, orduan goatzen naiz lehenengo blogak blogsom etxen sortze genitula, eta wikike bai, hasi ginen aigeitziten, zemat urte esan dugu, emezortzia mazazpi wikispace leku bat, eta bai, eta sare sozialak baitere, sare sozial gaur egun hainbeste fedibertsoa entzutean garaioitan, sortu genuen gure sare sozial propioa, izan zuen ning sare soziala erabiltze genuen, eta azken finentzan lokalizazio bat, hau da, hainbat kontzeptu guain modan daudenak, nik uste biden galtzen jungiala, eta dirudi guain jende kontuatuala, software librekin, edo alderantzian da, software privatibokin dauden arrisku kontun hartuta, jendea idala berze bueltatzen edo pixkat software
librea. Aipatu duzu inigo nolabait ere zuen ideia bazela, ez? Gure herriaz hitz egin dezagun gu geuk. Horrela esan da batematek esango du, eta zuek ze legitime edo daukazue zuen herriaz hitz egiteko, baina software libreak horretarako aukera ematen du. Ni hasi ninteke, baina zuk ere nahi baduzu jarraitu dezakezu. Bai, oso garbi geneuken auzolan digitaloekin mapatze kontukin adibidez, hori behan duzu hasi ginen Taxania beste aplikazio batekin. Eta bukatu genuen izan proiektue eta OpenStreetMapea pasa ginen, baina oso garbi geneuken ezin genula onartu gure artean mapa bat alegria de Oria jartzezuna. Hau da, ezin genula utzi inork, eta hori ez da bakarrik herriako, herrigintzako, naziogintzako, beste. Ezin dugu utzi, ez dakit Kantauri itsasoa norbaitek bere kartografian, bere imaginarion jartzea. Bai, orduan, guk, mapatze dugu guk, gure herriek, kasuntan alegi izan zala, gurera, edo bestela bagenikun oso ondo mapatuko ziguela. Orduan, evidentemente, segunda ze aplikaziokin edo ze mapakin lanite genuen, Googleeko mapakin ezin genuen lan egin. Orduan, OpenStreetMapen bai posible zala metadatu gisa, bai etxen izenak, baserrin izenak, hainbat gauz jartzea. Eta eozinek bada Wikipediako aplikazio gisa, eozin daukena parte hartzea eta datu bat aldatzea edo ez. Beraz, hasi zineten, aktivismo horretan esan duzun bezala, eta uneren batean sortu zitzaizun edo martxan jarri zenuen, herriko etxeen izenak biltzeko ideia hori, nondik sortu zitzaizun arra? Kuriosoa izan zen, ez zan hasi etxen izenakin, nahi mendia jute asko gustatzeit, eta gustatzeit jakitea iturrik nun dauden. Orduan, eta hainbat proiektu adibez OpenStreetMapen, gerratetan, uholdetan, Afrikako tala, nahi bakit ondo asko, jendek auzolanen putzu bat, iturri bat nun daun, gerrate batean jendek esin behar dula geolokalizatzeitu seitun, eta seitun mapatan edo aplikazioetan azaldu ite. Orduan, idea batzuko pixkat kopiatuta, nik herriko iturrik hasi nintzen mapatzen. Kaleko, ez bakarrik ez dakiz iturrik eta kontatu nintzen, batzuk igual izena bat zeukeala, baina bestatzuk ez. Eta hola pixkat hasi nintzen iturrikin dola, errekake bai, eta azkenen etxe bat beste hasi nintzen, eta izan zen segida bat material sortu, iturrik gisa erabili o saiatu erabiltzen, eta horrekin hasi nintzen OpenStreetMapen geokakatuta zeuden etxek, batzuk hobeto xo marrazten dola, baina metadatu gisa etxeen izenak, etxe zarran izenak, inungo metodo zientifikoi gabe, Hau da, herriko ezagutza, popularra, erabat bertan islatzen. Baina ezagutza popular hori ere inigo, norbaitek jaso behar du, bildu behar du, hor badago, lan batari galdetu, besteari galdetu, batak bideratuko zeitu bestearen gana, hor lan asko dago. Bai, izan zen, bati bat, hasi nintzen, nik guatzen nintzen eta zer gutxi, esan gauz askotaz, gero mapa bat, bazan baitare etxen nun mapa bat, herriko mapa bat, nun kale izendegie, batxe izenakin da gertzezana, eta gero bazeuden baitare beste liburu bat, toponimia, toponimiai buruzko herriko izenak eta non dizetosten dola, eta hortik hasi nintzen gutxura lekutzen, eta gero bati bat kale giron, hainbat jendekin, aldala jende zarrenakin, pixkat informazioi dena kontrastatzen, baiestatzen, eta esperientzi politena izan zen, herriko memoria tailerren, alaba da bertan ezitzaile gisa, eta esan nion, alaba, ez du isue aukera bat dauket juteko memoria tailer horta, herriko, 10 bat emakume hola daude, eta hemen bi ordu pasa genitun, eta pixka kontrastatzen berriko etxe guztien izenak, eta ez dakiz zer, nik uste nuen ordu erdi batekin nahikoa izango zala, baina hasi ginenen etxe guztien izenak kale goitik hasi, tontokalea pasa, eta kale berainoko bide hortan, inkreibla izan zen, etxeen izenak ez ezik, bertako historioko jende kontatzen zituna pasa dizuk eta zenbat kaleatze zien. Orduan, kontraste horrekin, gero jende enteratu, kalen galdetu batik, kalen igual poteatzen nahi zela, o ahi gehala, giroa sortu, eta informazio pilo bat jo nahi zor metatzen. Eta metatutako informazio hori guztia, nolabait ere antolatu behar da, zuk esan duzu, batek esango zizun gauza bat, akaso beste batek etxe berdinaren inguruan gero beste gauza bat esango zizun, hori dena nola antolatzen da, gero OpenStreetMap bezalako aplikazio batean txertatu alizateko? Patuten bezala, metodo informatikarien ez ikasketaz, ez historialari eta ez ezer, orduan metodo zientifikoik ez da batzen, etxen izenak erregistratzeko. Baina saiatu nahi zela o saiatu gala pixkatze, igual forma digitala nik eman diot, baina gero jende gehiago de barritarrako bato beste ibilia,
eta forma digitaletik aparte baita ere saiatu gea eskrituratan azaltzezan izen bat, zeke nik ez duen espero eskrituratan jo iristea, eta jende asko ekarri zituen bere etxeko eskriturak, bati bat memoria tailarren, ez, ikasleoik, ez, edadeko ikasleoik, eta ekartzen zituen etxeko eskrituran izenak eta hola, eta etxeko eskriturak baten izenan azaltzezan etxekonekoa, hau da aldamenekon eskrituran izena agertzezan, eta orduan, pues, jarraitu etxen izenak ez bat, igual bat baino gehiago, igual bat jarri digitalizatuta nagusi, pixkat handiz, eta gero parentesi arten, bestelako izenak, edo nere ustetan, berrigoko zehatienak. Zuk zeuk, bilketa lan horretan eta ikerketa lan horretan hasi zarenean, pentsatzen dut, etzekizkizun datu asko jasoko zenituen, eta harridura sortuarezi zuten, historia edo izen asko ere bilatuko zenituela. Bai, adibidez, gure etxen ikalegoikoa naiz, eta handi gertu, etxe baten izena, bodega bazion etxe baten izena, aberenea, eta aberenea izenakin, eta gero zakin, beste liburu horta, pixkat izenak eta saltze izena, eta ikusi izen, etxe horren izena, dala 1680 edo ez dakizeinekoa. Kontuatu baita ere, herrin badau amakinenea izeneko etxe bat, baina baita ere, altzon amabinenea, bai? Eta hainbat abaltzizketan, amabinenea, hau da dala izen bat errepikatzeana. Horren esan nahi bat izan behar du, ezin du izan oikonimo bat, hau da oikonimoa da, uste tola esatela ikasiet, dala etxen izenak askotan die bertan bizizien personan izenak, horretiken enea hoi dena atzetik junda, ez orduan, amabinenea, horren hainbat etxe izen hori aukitza, kuriosoa da, igual etimologia edo linguista bat izan marko zaio, ez nik ez dakit izen horren nundinoakoa zein dan, ez? Eta ikusi eten bezala etxe baten, ez nuen inoiz entzun, buruz zurinea, bai, badaula beste bat, badakiz etxedan buruz zurinea, austineneko kasantzien, bere etxen izan etzala austineneko, baizik eta zala buruz zurinea, badau registratuta beste etxe izen bat, buru beltzenea. Ara? Zipizape, bezala pixkatola, ez bat, buru zurina eta bestea buru beltzana. Badirudi, hola pixkat, kalebera, kalegora burruka hortan, buru zurina eta buru beltzana, ez dakitela zein dan etxea. Orduan, azalduie, izenak aipatzeako, egurrenekoa, ez, nik ez nekin bertan hilkutxak iteziela neurria. Hau da, eukitzizuten igual hilkutxa batzuk gordeta erreserban bezala, baina soinue entzutezanen, badirudi zerbait gertatu zala herrin, ez, hilkutxak iteziutelako. Baina izen kurioso daude. Patu zu, egurrenaren kasua, badago horrela ez dakit, zaugarri amankomunen bat izan, ofizioen izenekin lotutako etxeak, edo esan duzu familien izenak, etxeak kokatuta dagoen lekuaren izenare hartu dezakete, badago horra somatu duzu horrelako ezaugarri amankomunen bat, edo ez dago horrelako patroi zehatzik? Bada, biazarik eta politidan, ez dut, inegi da, gehienak oikonimo diela, dala jendeen bertan bizien familien izenak, orduan etxe horren izena jendeek guatzeana galdu itea. Beti guatzen ez, jendea guatzea azkena bizizan horren zeakin, ez. Badau adibidez txamberi izena, ez dala oikonimo bat, bezik eta izen bat, bai. Eta aldamenen badau txintxonea, suposatu nahi, ez dakit dan txintxonea o da, zintzonea o da, txintxon, Madrideko, porque bat ikusita txamberi eta beste txintxon izan leteke, baina horrek denak histori denak, dauken fundamentu edo batez, hau da, beste gabe da, imaginazio ez, baina nik uste, etxe izenakola, tal cual, Zubimusu, Florida, bai, gehien adie, uste dila bestelako, zeak ez, famili lotutako izenak, eta ofiziok eta etzeit iruditzen nola. Baina igual izango litzeke ariketa politie ikustea zer relazio da, baldin badau. Adibez buru zurina eta buru beltzanea. Zerbait egun behar du. Eta inbeste amakineneko jende, egotea, bai alegin, bai altzon eta bai abaltzesketan, zerbait egun behar du. Seinale da, ez da? Bueno, abia punto hor dago, Inigo. Norbaitek heldu nahi badio, hor sakondu nahi badu. Ez? Bai, alegin ibiligan batzukin, beak ikasketaz filologia edo indako jendea badau, eta esan izan du, eta beste esparru bat, ez da dena digitalizazioa, digitalizazioekin, ite dena gorde,
Ze kasu enten digitalizatu du OpenStreetMapen, beak emateolako aukera, da bertan registratutakoa mundu guztia zabaltzealako ez denbora realen, igual bi nola pasatzitulako azken aldaketak azaltzeko, baina telefonon diteun aplikazio gehienak, Organic Maps, OSM and edo GPS-etakok, gehienak, inkluso Gipuzkoako Foru Aldundiko mapak, bosteme hortan, denak oinarritzei OpenStreetMapen, orduan bertan registratutakoa zabaltzea mundu guztia. Azken ikusitako gainez, Gipuzkoako Foru Aldundiko beste hortan, mapaitan oso kontentu jarri nintzen, bertan azaltze ziren idatzitako etxen izenak. Ara, begira, bueno, behintzat. Bai. Gipuzkoako Foru Aldundiko, bai. Eta gero hasi nintzen, gutxi, gora ama bilabonakoa etelako, nulako, bilabonako sorok baitare etiketatzea, baitare beste oso soro izenak, askak, edo baitare oso ariketa politxe dalako. Leku txiki baten baitare pixkat hasi naiz. Bilabona aipatu duzunez, eta soroak aipatu dituzunez, akaso Mikel Pagadik bere urrengo libururako, horrengonetan anoetako soro batean ovni bat jarri du, eta urrengoan akaso Bilabonako sororen batean euskalo zer jarriko duen, eta soroaren izena zuei eskerri galaterako du? Bai, ze badaude soro batzuk, soron izenak jakina izen ezkoz, badaude oso izen kuriosok. Inigo, urteetako lana dago, aipatu dugu noiz hasi zineten alegian txintxarriz ferarekin, gero urteetako bilakaeraren ondoren orain, une honetara iritsi zarete, zer nolako prozesua izan da zuretzat pertsonalki, horrelako ikerketa, bilketa lan bat egitea, eta hori, azkenean, edonorren guztion esku jartzea? Nik, netzako pertsonalki izan da oso aberasgarri izan da, pertsonan izarak izatei, persona batzuk igual ez du behar bere bizitzan hainbeste moitzea edo zerbait eraikitzea, o ez dut esan nahi jendea danik pasiboa, bezik eta nire izarakin bai gustatzeitela eta bai alegikoa naiz, horrikoa naiz, bai. Orduan, bai beti netela lanoi inoiz ez behartuta, nire denbora libretan dela eta ilusio handikin, eta beti gustatu dintzen dut zait. Eta gero giroi sortzea baitare berriko jendekin, ez? Askotan, eta guain atzea bida, 2007 podcasta iburuz itziten eta alegin, ne uste zerbait esan nahi zula, ez? Edo blogs ambiers akitea, poteokin beharren, edo ardikin mapin partikitea. Bagenuzken hainbat, ez dakit, fantasia, txoriburu, edo ez dakit zer ginen, baina bagenuzken eta gauzatu iteak genitun, gauden. Nik letzako oso esperientzi politxe izan da, personaki. Bai, eta herrian saltsa sortu dela esan beharra dago, esan duzu lehen, egintzen nuela nolabait ere saio bat herriko memoria tailerrekoekin, eta uste dut aurkezpenetakoa bertan egin duzula, ezta? Aurkezpena ez nuen inongo asmoik, klaro, nire parametrotan, suposatzen nuen, jende guztik telefonotetik ikusiko zituela etxekitola, baina batek baino gehiok, eskatu ziten saio bat, saio presentzial bat, areto nagusi, non bait, ez dakit herrin, baiteko, ez nuen pentsatzen, baina izeba batek komentatu ziten, izeba mailolik, eta esan nion, bueno, inbeharko, ez nuen espero, batzuk bai, espero nun jende mota bat, baina 60 bat launola juntzien, orduan izan zen, hartutak gaitu nintzen, eta izan zen, indarra ematea baitare, bizatitan nun saio txikioi, lehenengoa esanean izango zela norabide bakarrekoa, hau da, behak entzundan ekitzein, hau da, esplikatu pixkat nola zijoan OpenStreetMapen asuntoa, bat, eta gero bigarrena izan zen, pixkat ezagutza partekatzeko espazio bat sortzea, memoria tailarren ingen bezala, orduan. Jende parte hartu zuen, eta azkena jarritako ekarpenak, jasotako ekarpenak registratu ditut. Tengo egutegin, Alegreko kalendarion, azalduko hienak. Bai, saio hartan izan ginen, eta egia da, jendeak parte hartu zuela, eta etxe bakoitza banaka izenak eta aipatzen joan, eta agertu zirela, unik uste dut alako, eta horrela etzen, eta historia berriak agertu ziren, horiek ere eguneratuta baldin badaude. Inigo, pixkanaka bukatzen joate aldera, lan hau guztia eginda gero, denon eskura dago, gustatuko litzaizuke, norbaiteko ni jarraipena emango balio, ikuspunturen batetik arimutur bati heldu eta jarraipena emango balio? Bai, nik usteet argazkilari taldekin, edo nik usteet OpenStreetMapek metadatu gisa ez dauke bakarrik izena gehitzeko, baizik eta edo argazkik, edo Wikipediako artikulok, edo posible da, etxe bakoitzei norbaiteko etxe baten historia jakingo luke, nondinoakoa, etimologia etxe horren izena, hau da, hizkuntzaren
hizkuntzen ikuspuntutik, ez? Lan horri eustea, ez? Eta beste norbaiten nahiko balu baita ere, ze herrin bertan dazkeu, esan deuna, sorok eta hainbat leku geokokatzeko gure betiko izenakin, ez? Eta galtzea pena izango litzekena. Eta zuk zeu aipatu duzu, horre Bilabonako soroen arrastori eman diguzu, horretaz gain beste zerbait bai eskuartean, zentzu horretan garatzen edo ikertzen edo biltzen ari zarena? Ez, beste gauzekola pixkat alde hontatik gauzekin, eta bestela izango tzeke lana hola, baina bai, beti okitzitu gero burun hasten naiz igual zerbait txiki batekin, gero zerbait igual, baina ez, oengoz honekin. Bueno, egi da, rekuperatzen garai bateko sorpresa baita ere 2006-en, ez? Talde baten trompeta jotzen nun, eta gordenitula zabatzuk, artxibe izeneko zabaten, datu repositorio zabaten, eta sorpresak hartzen naiz, harakatze hortan, ez harakatu zean, santimaineko bazulotan, baizik eta digitalki, eta askotan sorpresak hartu ditut ez nekilako gauzek nun zeuden. Eta berreskuratzen, pixkat, bai, eta jendei helerazten, gordetakoa, registratutakoa. Altxor digital horiek ere hor daude, eta horiek berreskuratzea, zu esan duzuna sorpresak hartzeko bide izaten da. Bainigo Balerdi urrestarazu, eskerrik asko, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta Alegiako etxe izenen inguruan, software librean, egin duzun lan honen nondin norakoak azaltzeagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ekin alagabe, zenbat uste gabe, honen beste dira zientzirik gaude, sinesmenen alde, aritzen den jende, ez dira bat ere bizitzaren jabe, hoben erantzule izatea. Dira, aurrera egingo dugu, eta nola, maskak taldearen, ekin alagabe kantuaren minututxo bat geratzen zaigu, behintzate giro horretan murgiltzeko. Aizu. Larun batean Gipuzkoako bertsolari txapelketaren finala dela. Bostetan, ilunben. Alaia Martin, Andoni Rekondo, Ane Labaka, Aner Peritz, Beñat Gaztelumendi, Eneritz Artetxe, Nerea Lustondo eta Oiana Iguaran. Zeinek irabaziko du? Nik badokan ere favoritoa. Eske favorito eukitza eta irabaztia eskutik eman duaz. Uste dut irabazi ingo duela. Zentzu horretan esaten nuen favoritoa. Eta ez bestela ez dauka bere kontra ez ere. Esan, busti egin behar dugu? Boi. Beñat Gaztelumendi. Aurreko nere esan nuen. Eta uste duzu Beñatek irabaziko duela, hori da esan duguna, ez? Ados, nik uste dut Alaiak irabaziko duela. Nik ere bai. Bueno, eske Beñat ere, hortxe gongoa ez da. Bueno. Asmatzen duenari, kafe bat. Ez hau gaizki. Nik asmatzen badu zuen niri kafe bana, eta nik asmatzen badu nik zuei kafea, kolakaua, gintonik bat, garagardoa, edo kroketa. Mosto bat. Kroketa, bueno, Zulo egin behar dunik, bertsolari txapelketaren kontura, horrendik. Zu asizia. Bueno, zalantzari gabe, segulako bertso saioak utzi dizkigu Gipuzkoako bertsolari txapelketak, uste dut, larun batekoa kontuan hartuta 35 saio izan direla guztira. Oiana Iguaran, Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendi final aurreko saio bana irabazteagatik sailkatu dira finalera, eta beste guztiak sailkatu dira puntuazio bidez. Julenek esan duen bezala, arratsaldeko 5 Donostia Arenako holtzan ariko dira, eta orduan, jakingo dugu, Arantzazuloidik nori jantziko dion txapela. Orduan, ez 5 ez. 8 edo 9 izango dira, akaso jakiterako. Egun horretan, esan nahi nuen, saio politiak utzi dizkigu bertso oso gogoan garriak tartean Aner Peritzen agurra.
Uste dut, luzaroan gogoratuko dugula, ner peritzek abestu zuen mendekuaren aldarri hori. Ze, olakoak ere gertatzen dira txapelketetan. Naiz eta ez irabazi, beti geratzen zaizkizula hor, ezta? Jada, garaikidetaz ari naizen, Maialenen transexualitatari buruzko bertso hori, askok gogoratzen dute. Aitor Bizkarrak Zuain Mek de la Rue eta Zuain Flow 2000 hori ere nahiko gogangarria da, duela urte pare bateko bertsoa ere, zorrelakoak gertatzen dira, ea finalean ze gertatzen den, ea ze gai jorratzen dituzten, ea zein heldu lekutatik heltzen dioten gai bakoitzari, gizue izaten direla askotan gaurkotasuna duten gaik, eta hor sekulako lana dagoela baita gai jartzen, eta bai epaie lanetan ere. Ikusiko dugu ea ze gertatzen den, baina errepikatzeko. Dauzkagu Andoni Rekondo, Hernani Arra. Daukagu Alaia Martin, Oiartzuarra. Daukagu Anela Baka, Lasarte Horia. Daukagu Aner Peritz, Zarauztarra. Oian Egoaran, Bilabona Amasakoa. Nerea Lustondo, Legazpiarra. Eta Beñat Gaztalumendi, Añorgarra. Iaia Donostiarra esan dut, eta okurritu, ixe esan behar nuen. Eta norbait falta zait, eneritz artetxe Azkoitiarra dela, hauexek izango dira lehian larun batean. Azazkena da oraindik asko falta da, baina ni behintzat urduri nago. Zegit beraiek nola gongo diren, baina ni urduri nago. Beraz, ez egit, ze egingo dudan, urrengo egunetan. Bai badakit irratxai bat, irratxai bat zer egin beharko dut, bihar ere hementxe izango gara entzule. Eire zuen izango zara? Bai. Julen zuen izango zara? Ez. Ara, entzulek zure falta somatuko dute, Zpentsa? Baina, etorriko, bultatuko naiz, Bultatuko zara. Beste batzuen Julena. Datorren astera arte, Julen. Ondo ibili. Bihar arte Eire. Agur. Eta bihar arte entzuleku, hementxe izango gara, beti bezala. Keep calm and bigarren kafea.